chwilach pa chuersi este. Zuen ezkontzako egunean, oksiden jende eta lagunak hartu zinuzten testimonio bezala, erganez, gure engaiamendua, izanen da euskal eta mundu guziko jende eri buruz eraikia, eta hori, beti, elgarrekin. Berroita hamar urtez militante, baina nuntik heldu zitzaukan nire baitako kemen hori. Maite huen gerrentea eskodun gazteria diretzat izan zela unibertsitate bat. Mila behatzion territorita bost, da jentonaita mosteko amarkadan,